Ordezkoak gara gu, abestiarekin datoz hurrengoa. Euskeraz oiuka. Bagoaz aurrera. Hots ezberdinez lagunduta, ipuin bat eskainiko dizuegu. Ipuinen herriko erregea.
begi handia dituzun, zu hobeto ikusteko dira. Nolako belarri handia dituzun, zu hobeto entzuteko dira. Nolako hau handia daukazun, zu hobeto jateko da. Eta otxoan txenogretxo jan zuen. Baina handi batu zebelin estari batek dena ikusi eta periskopetarekin otxoa hil zuen. Otxoan ezabiretik, Amon eta txenogretxo atera zituzten. Eta handik aurrera oso pozik bizitzan ziren. Bai, pinpolita, matxo. Bai horixe, orain loterako ordua da. Jo, ama, kontatu bestipin bat. Ez, berandu da, orain loterako ordua da. Jo, ama, azkena. Ezen errik eta behar arte, ondo legin. Amak argia itzali eta logelatik ateratzen da. Jo, ni bestipin bat nahi dut. Badakit. Osaba Joseko paritzako ipuñan nire linternaren argiarekin irakurriko dut. Mentxe. Mikelek ipuña hartu, linterna piztu eta ipuña irakurtzen hasten da. Kliklo. Bazen behin ipuñen herria, eta ipuña hartan gure ipuñetako pertsonaia guztiak bizi ziren. Amelingo txilaria, zazpikotxak, otxoa, guztiak. Egun batean, beraien artean erregea aukeratzen hasi ziren. Mikel loak hartzen du. Ni Amelin naiz, neu izango naiz erregea. Zergatik zu? Nire txirularekin guztia maite bentzen ditudalako, ikusi. Entzuten alduzu, ze musikalaia, oten beratzetik. Arrazoi duzu, jarraitu egin behar diogu. Guazen! Aldemenik, alprajalakoak, soño zistringarrak, belarriko mina bestiritik. Ni izango naiz urrengo erregina. Zergatik zu? Ni botere magiko ditudalako. Begiratu, edurne zori etorriena, probazutu xagarri goxo hau. Zer zagarri goxoa, gorri-gorria eta ederra gainera. Sagarrari kosta egitean lurrire erori eta lo gelditzen da. Ikusten duzu? Zaude xe, sarden patra hori, neu izango naiz erregea. Zergatik zu? Nik indara handia udalako, begiratu. Txerritxo, zabaldu batea. Ez eta ez! Dekietea dorrentxo bertan behera otako du. Ez eta ez, maltzurra alakoa badakikan egin nahi dazula eta. Lagundu, nine anaiaren etxera joango naiz korrika bizian. Ikusi aldazu, Azda urterekin alde gana. Alde mendiko txabaiztoa, gu izango gara erregea! Zergatik zu, Guk herri honi alaitasun pixka bat ematen diogulako. Aigo, ipotxa janagu, hanka txiki bihotz handi. Aigo, dago lanera. Aigo. Horiek tontak ere hotxak dira, ni izango naiz erregea eta kitxo. Ez, ni erregina! Xobenak, ni naiz erregea eta. Baitera, gau izango gara! Ez Zer gertatzen da hemen? Guztiok izan nahi dugula errege. Baina ez gara dosjartzen. Txanagorritxu, zuk aukeratu erregea! Oi, zuk aukeratu. Ondo da, zein da hemen importantena? Guztiok zarete beharrezkoak, baina importantena Mikel da. Mikel? Bai, Mikelek irakurtzen ditu gure ipuñak. Ez badituzke irakurriko, gu ez ginatek existitu
berandu gala. Ama, errega naiz, Bai, ama, ipuinen herriko erregea. Ai, Mikel, ametxetan ibilizera berriro. Venga, jantziazkan, berandu gabiltzeta. Ametsa, benetako ematen zuen ba. Mikel koroi bat duela konturatzen da. Bueno, hau gure arteko sekretua izan zer. Bueno, hau gure arteko